Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren izenean, Jesu Kristu gure jaunaren grazia, eta Jainko Aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizu gurekin. Zeok, meza honetako intentzioak honako hauek dira: Maripaz Zabala Loiarte, Antonio Ezeiza, Maritzeneko familiako difuntuak, Eusebio Leonet eta Pakita Eskudero. Gure fedea, Jesusek aukeratu zituen ikasleien fedean eta testigantzan oinarritzen da. Horregatik, ospatzen ditugu apostoluak eta hartzen ditugu zaindaritzat. Santiago apostolaren oroitzapenak gure fedea indartzen laguntzen digu, Jesusi jarraitzeko asmoa berrituz eta testigo izatera bidaliz. Isilean, Jainkoaren aurrean jarri eta eska dezagun evangelioaren grazia berritzailea, Eukaristia hau ospatzeko presta gaitzan. Jesus jauna, biozuratua salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekateri dei egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoiz egiteko, Aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guztizaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaizala betiko bizira. Aitza zerueta, jangoiko amari, aitza zurikana, ta eskerra zuri, eta pakea lurrean aregoko gizonei, aian bilare zaitugulako, horazu berengakuazu, gorez bentzuri, auspesak eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Aita zurikana, ta eskerrak zuri. Zuk entzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko bekatua, entzun gure deia, Aitaren eskuialdean jarri zaudezu, erruki jauna.
zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesukristo. Espiritu Santuarekin, hangoiko aitaren argitan, amen. Aitza zuri jauna, la eskerra zuri. Egin ezagun otoiz. Jainkoa guztidun beterekoa, Santiagoren odol izurtzea zagaratu zenituen apostoluen lehenengo evangelizaile lanak. Egizu zure elizak, haren zaindarizaz etengabe indar berreturik, sendo iraun dezala haren testigantzaz, eta gure herriek leial jarrai diezat iotela Kristori mendeen azkeneraino. Zurekin eta Espiritu Santorekin batean jainko eta rege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginan librutik. Egun haietan, apostoluek aginpidez handiz egiten zuten Jesus jaunaren piztueraren aitormena, eta jendeak oso estimatuak zituen guztiak. Mirari eta ekintza harrigarri asko gertatzen zen herrian apostoluen eskuz. Batzar Nagusiaren aurrera ekarri zituzten apostoluak eta apaiz nagusiak esan zien: ez algen dizuen zorrotz agindu ez irakasteko Jesusen izenean. Zuek berriz Jerusalenen osoa bete duzue zuen irakaspenez, gainera gizon horren heriotzaren erantzunkizuna geuri leporatu nahi diguzue. Pedrok eta beste apostoluek erantzun zuten: jangoikoaren esana egin behar da aurrena, ez gizakiena. Gure arbasoek jainkoak piztu egindu, zuek egur batetik zintzilik hil zenuten Jesus. Jainkoak goratu egindu bere eskuinaz, buruzagi eta salbatzaile eginez, Israeli bihotz berritzea eta pekatuen barkamena emateko. Geu gara gauza hauen testigu, geu eta esaneko zaizkionei jainkoak ematen dien Espiritu Santua. Erantzun honek beren honetik atera zituen batzarkideak eta hil egin nahi zituzten apostoluak. Eta Herodes erregeak ezpata zilarazi zuen Joanen anaia Santiago. Jaunak esana: zure hitza dauretzat jarria, zure hitza guretzat argi, zure hitza guretzat bizia, zure hitza gure janari, zure hitza maitasun bidea, zure hitza elkartasuna, zure hitza anaitasun bidea, zure hitza zuzentasuna. San Pablo apostoluak Korintotarrei egindako bigarren gutunetik. Zenideok, altxor baliotsu hau buztinezko ontzian daramagu. Argi ager dadin honenbesteko indarra jainkoagandik datorrela. Eta ez gugandik, alde guztietatik estutzen gaituzte, baina zapaltzen ez. Larri gaude,
baina etxita ez, erasopean bai, baina eskutik utzita ez, lurrera botatzen gaituzte, baina sustititzen ez. Non nahi eta beti Jesusen heriotza daramagu geugan, Jesusen bizia ere gugan ager dadin. Bizi garen bitartean beti heriotzara garamatzela Jesusen gandik. Gure izate hilkor honek Jesusen bizia ere ager dadin. Horrela gugan heriotza ari da. Zuengan berriz bizia. Hau dio liburu santuak. Sinetsi nuen eta horregatik hitz egin nuen. Guk ere sinismen espiritu bera dugulari sinisten dugu eta horregatik hitz egiten dugu. Jakinik Jesus jauna piztu duenak piztuko gaituela gu ere, Jesusekin. Eta haren ondoan ipiniko gaituela zuekin batean. Hau guztia zuen onerako da. Jainkoaren doaina askorengana zabaltzean eskerrona ere ugaldadin. Jainkoaren aintzinerako. Jaunak esana? Jauna zuekin. Jesu Kristo Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Zebedeotarren ama hurbildu zitzaion Jesusi bere semeekin, eta horrean ospeztu eskari bat egiteko. Jesusek galdetu zion, zer nahi duzu? Eta agindu ezazu nire bi seme hauek, eser daitezela zure reinuan bata zure eskuinean eta bestea zure ezkerrean. Eta Jesusek, ez dakizue zer eskatzen duzuen. Gauza zarete nik edan behar dudan kalizatik edateko? Erantzun zioten, bai, gauza gara. Jesusek orduan, nire kalizatik edan, bai, edango duzue. Baina nire eskuin ezertze hori, ez dago nire esku inori ematea. Nire aitak norentzat prestatua duen ari emango zaio. Gainerako 10 hori entzutean, biziki haserretu ziren bi anaiekin. Baina Jesusek dei egin eta esan zien. Badakizue herrietako agintariek menpean hartzen dituztela herriak, eta handikiek beren agintea ezartzen dietela. Ez bedi izan horrela zuen artean, baizik eta zuen artean handi izan nahi duena izan bedi zuen zerbitzari, eta zuen artean lehenengo izan nahi duena izan bedi zuen morroi. Gizonaren semea ere ez baita etorri zerbitzatua izatera, zerbitzari izatera baizik, eta bere bizia askoren ondain sari ematera. Jaunak esana. Zenideok, gaur ospatzen dugun Done Santiago, Jesusen 12 apostuletako bat da. Are gehiago badakigu Jesusek une berezietan 12 apostuletatik 3 bakarrik eramaten zituela berekin. 3 horien artean zegoen Santiago. Horregatik, esan dezakigu gaur Jesusengandik oso gertuko pertsona bat ospatzen dugula. Jatorriz arrantzalea zen, Joanen anaia zen eta bere aita Zebedeo zen. Galileako aintziran sareak konpontzen ari zirela, Jesus hurbildu zitzaien. Orduan, haren ahotik hitz hauek entzun zituzten, utzi sareak eta jarraitu niri. Nik giza arrantzale egingo zaituztet. Eta halaxe egin zuten. Sareak eta aita utzita, Jesusen atzetik abiatu ziren.
Unear erabat aldatu zuen Santiagoren bizitza. Jesusen ikasle izan zen, baina baita haren adiskide ere. Gizon sutsua zen, Joan anaia bezala. Horregatik Jesusek Boanerges ezizena jarri zien, hau da, trumoiaren semeak. Jesusen heriotzaren eta piztuararen ondoren, beste apostolekin batera evangelioa zabaltzera abiatu zen. Tradizioaren arabera, Hispania erromaterrera iritsi zen, berri ona hango herrietan iragartzera. Tradizio berak dioenez, Zaragozan, misioaren zailtasunen aurrean adorea galtzen hasia zela. Ama Virginia gertu zitzaion zutabe baten gainean, indarra eta kemena emateko. Keinuaren bidez adierazi zion, han ereiten ari zen fedea zutabe bat bezain sendoa izango zela, eta jainkoak beti eutsiko ziola bere herriari. Ondoren, Jerusalemera itzuli zen, han atxilotu, epaitu eta hil egin zuten. Horrela, Kristorengatik bere odola isuri zuen lehen apostoloa izan zen. Gaur, Done Santiagoren jai honetan, hari eskatzen diogu guk ere, Jesusen benetako adizkide izaten jakin dezagula, gure bizitza osoan hari leial jarraituz. Eta eskatzen diogu, halaber, bera gure lurrean erein zuen fedeak beti bizirik, sendo eta indartsu iraun dezala, guk ere pozik urrengo belaunaldiei transmititu ahal izan dezaiegun. Sinisten dut, jangoikoa eta guztidun zer lurren egilea. Sinisten dut, haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu, eta Andre Maria Virginia gandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean izatua, hila eta biratua izan zena, zeroetara jaitsi, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeroetara igo, eta jangoikoa aita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, araiaren piztuera eta betiko utzia, amen. Otoiz egin diezaiogun zenideok, apostoloen fedean oinarritu nahi izan gaituen jainkoari, eta eska diezaiogun denon alde. Elizak altzor bezala gorde zan apostoluen predikaziotik jaso zuen fede eta leialtasunez hots egin diezaiela belaunaldi guziei. Eska diezaiogun jaunari. Herrietako arduradunen alde, eskuzabalez eta zerbitzu jarreraz bete dezaten, jendeak beraien esku utzi duen ardura. Eska diezaiogun jaunari. Apostolu martirien antzera, pertsekuzioa jasan eta bere odola izurtzen duten egungo kristauen alde. Horien testigantza biziak denon fedea suspertu dezan. Eska diezaiogun jaunari.
Espirituak gaudenon alde, Santiago apostolua ospatzeak Jesukristorekin egiaz lotu gaitzan. Eskagie zaiogun jaunari. Gure salbatzaile zaren Jesus jauna, zuk dei egin zenion Santiagori, sareak utzi eta jarrai diezazun. Entzun gure otoitzak eta sendotu gure borondatea, bera bezala zure deiarekin leial izan gaitezen. Erregi bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Zenideok, egin dezagun otoi guztio batean, Eliza osoaren, oparia jainkoari eskaintzekoan. Garbi gaizazu jauna, zure semearen nekaldiko bataio salbagarriaz, Kristoren kaliza edateko, lehenengoa izan zen Santiago apostoloaren jaiegunean, opari atsegingarria eskain dezaizugun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen donai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jangoikoa guztidun betiereko hartzai horri. Santiago, Kristoren testigu kutunak iragarri zuen zure semearen eriotza eta pizturetatik datorren erreinua, eta bera izan zen apostoloen artean lehenengoa jaunaren kaliza edaten. Beronen zaindari laguntzaz, gordetzen da sinismena gure herrietan, eta zabaltzen lur osoan. Berau dute lagun zuganako bidean erromez doazenek zugana heldu arte. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, jauna aingeru guztiekin batean, orain eta beti gorezen zaitugu, fede apalez abezen dizugula.
Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu dizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez jatitu zuen, eta bere ikasleei eman zian ezanez. Arzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien ezanez. Arzazue eta eran guztio kontatik, hau nerdolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak markatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salbenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaizala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon Gurita Santuarekin, Florentzio gure gozeanarekin, eta Liz Dizon guztekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak bereziki, Maripaz Zabala Loiarte, Antonio Zeiza, Maertzeneko difuntuak, Eusebio Lonet eta Pakita Eskudero, eta hildako guztiak ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Joan diren senide eta lagun, nola ez izan gaur gogoan, autoitzean elkar ginezketa, izan gaurraien ondoan. Errukizakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritz ezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostol Santuekin, Santiago Santuarekin, eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gora izaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri gaita, jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindutara kutsiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagu. Gure aita zeretan zerana, Santu izan beti zure izena, etor beti zure reinua. Zeruan bezala lurrean ere.
Atera gaizazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta eskualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei. Pakea uzten dizuen nire pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala. Emaiozu Elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea baitizuekin. Emaiozu pakea dekarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, mai guzu bakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsua jaunaren mahaira bituak. Jauna, ni ez naiz inor zuretzean zartzeko, baina ezazu, bat eta zendarreko naiz. Zero,
Egin dezagun otoz. Eskerrak ematen dizkizugu jauna, zure herriaren zaindari den Santiago apostoloren jaiegunean hartu ditugun doai santuengatik. Bera laguntzaile dugula, zaindu gaitzazu, beti zure babespean. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zurekin. Bedeinka zaizatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoaze jaunaren pakean.